Liburu hau Jessica izeneko mamu bati buruzko historia da. Inork ezin du Jessica ikusi, baina Francis, Andy eta Roland ezagutzen ditu. Beraiek direlako Jessica ikus dezaketen bakarrak. Historietan sentimendu asko biziko dituzu. Baztertu egotea, desberdina izatea, menturra, bakardadea, laguntasuna eta kemena. Lagun hauek beraien buruari galdetzen diete zergatik diren Jessica ikusi alduten bakarrak. Eta zergatik ez dakitenez Jessicaren hilketari buruz ikertzen hasiko dira. Esperez dute erantzun bat aurkitzeko. Zer daukate abankomunean lagun hauek? Nola hil zen Jessica?